Bueno, egunon guztioi, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta prentsaurre batera etortzeagatik ere bai. Eskerrik asko nirekin daudenei, beraiek kontatuko dizue pixka bat zehatz-mehatz programa hau, eta eskerrik asko batez ere Mediatekako taldeari, bai Kristina Arana eta bai Alasne Martin, beraiek aurrera eraman dutelako programa hau. Azkuna zentrotik beti esaten dugu ardatz nagusietako bat euskera dela, baina pentsatzen genuen oso gauza gutxi egiten genitula. Horregatikan Kristinak eta Alasnek proposatu zuten mehatzale programa hau egitea. Sabéis que para nosotros el euskera es una de las vías de trabajo más importantes en Azkuna Zentroa, pero quizá es de las que trabajamos no tanto como quisiéramos. Quiero agradecer a las personas que están aquí conmigo, la colaboración que han realizado con Kristina Arana y con Alasne Martín, sobre todo, responsable de Mediateca, Alasne y Kristina, coordinadora de este programa, para sacar adelante lo que va a empezar durante este mes de enero. Beraiek esplikatuko dizuen bezala, asteazkenero edukiko dugu pertsona bat, hemen hitz egiteko Euskal Herriari buruz, Bilbori buruz, ikuspuntu desberdinatik, bai kultura, historia eta arkitektura pentsatzen dut, eta abar. Guretzako oso programa interesgarria da, eta pentsatzen dugu hori hasiko garela oain hilabetean behin egiten, asteazkenero, baino, asteazkenero ez, asteazken batian, hilabetean behin, baino pensatzen dugu, luzatuko dugula edo zabalduko dugula gehiago. Ez dakit zeinek hasiko dan, yo por ahora no voy a decir nada más, que lo expliquen ellos más detenidamente y después sí me gustaría hacer alguna puntualización. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Lourdes eta zuk esan bezala Kristina eta Alasne eta Mediatekako taldea, bertoko talde guztiari. Nik hitz egin dut digitalidadearen izenean, guk lan hau elkarlanean egin dugu, hau da, egitarau hau, Mediateka eta Azkuna Zentroaren egitarau hau egin dugu elkarlanean, Uhartearen altxorra egin genuen bezala, aprobetxatuko dut, propaganda egiteko berriz ere. Nik esplikatuko dut nola sortu zen elkarlana, gero Leire Palaziosek hitz egingo du, Leire Palazios izango da mehatzaleak egitarauko ekitaldi guztietan gidari, elkarrizketatzaile, sasatzaile, aurkezle lanak egingo dituena, eta gero Xabi Landabideak hitz egingo du parte hartzaile bezala. Bueno, orduan, lanean hasi ginenean, Mediateka eta Azkuna Zentrokoekin, guk lehenengo gauza egin genuena izan zen Bilboko eskaintza kulturala aztertu. Argi baitaukagu, mehatzaleak izan behar dela osagarria den egitarau bat. Bilbon, bestelako kultur gune batzuetan egiten den eskaintzaren osagarria izan behar dela. Horregatik iruditu zitzaigun, mehatzaleak programa honetan, hausnarketa, gogoeta egitea zela oso interesgarria. Eta ze ikuspuntutatik, ez bakarrik emaitzari begira, baizik eta abia puntuari eta prozesuari begira. Hau da, mehatzaleak horreagatik jarri diogu izena, mehatzea, badakizu ezer den, normalean mehatzetik gehien nabarmentzen dena emaitza da, baina ez horren beste abia puntua eta prozesu, ez? Lan gogorra izaten da hori, eta guk hori nahi dugu erakutsi. Ez bakarrik emaitza, baizik eta nondik hasten den sormen lan bat, eta ze prozesu daukan. Eta azkenik, Lourdesek aipatu duen bezala, zer egin nahi dugu egitarau honekin, egin nahi duguna da Bilbo, Euskal Herria, mundua, gure historia, gure iragana, gure oraina ere bai, batez ere sormenetik kontatu. Sormen lanetatik kontatu. Eta orduan, sormen lan adierazpide askotako parte hartzaileak izango ditugu,
egitarau honetan. Leirek zehaztuko du egitaraua gehien bat. Bueno, decía que cuando empezamos a trabajar digitalidadea con Azkuna Zentroa y más concretamente con Mediateca, lo primero que hicimos fue ver qué se ofrece hoy en día en Bilbao, ¿no? Y porque queríamos ofrecer una programación que sea complementaria a lo que ya se ofrece en distintos puntos de Bilbao. Con Meatzalea queremos reflexionar sobre Bilbo, sobre Euskal Herria, sobre el mundo desde el punto de vista de la creación, desde el punto de vista de nuestra identidad. Queremos contar nuestra historia a partir de los distintos procesos de creación. Nos interesa el punto de partida y el proceso de la creación tanto o más que el resultado. Más o menos es eso. Y ahora Leire Palacios detallará el programa. Bueno, egunon, eskerrik asko danoi bertaratzeagatik. Nik hasi nahiko nuke esanez, posa handiarekin hartu nuela digitalidadearen gonbidapena, beraiek azaltzen duten bezala prozesuei eman nahi ziotelako garrantzia, eta era honetan ere, ni proiektuan sartu nintzenean ere, proiektuaren sormen prozesuan parte hartzeko aukera ere eman zidatelako. Eta gaiendu nahi izan duguna honekin batez ere da, Gotzonek esan bezala, prozesuen kontua eta zelan ulertu Bilbo eta zelan jarri Bilbo munduan bebai, eta Euskal Herriko kultura nolabait ekarri Bilbora ere, naiz eta, badakigu Bilbo dan sorkuntza puntua handi bat, ez? Baina askotan, Lurdesek aipatzen zuen bezala, agian Euskararen kontua geratzen zego apur bat diluituta hirian. Dena den, nahi genuen, eta hortik bebai dator Gotzonek esan bezala, meatzaleak izena, herri honek daukan tradizioa, meategiekin eta daukan tradizioari eskerta, gauzak ateratzea. Eta ateratze hortan, argi geneukan lan egin genuela bebai prozesu horietan transversalidade batekin. Hau da, hor kartelean ikusi aldo zuen bezala, kartela gainera Mai Zumalabek egin digu, artista hernaniarrak, hizkuntza, artea, identitatea eta gorputza ageri dira. Eta azkenean horiek dira sormen lan bat egiteko beharrezkoak ditugun osagaiak. Hau da, hizkuntza bat behar dugu transmititzeko, artea berez da, generoa, egiten dugun hori. Identidadea ere landu nahi dugu, eta identidadea da arteari esker ere lortu dezakegun hori, eta gorputza. Oso interesgarria da guretzat, eta asko inporta zaigu gorputza, presentzia, etorriko diren islari horien presentzia eta eurek eman nahi digutena. Horregatik ere pentsatu dugu emanaldien egitura beti ez dela berdina izango. Hau da, beti ez dela elkarrizketa bat izango, beti ez dela hitzaldi bat izango, eta horregatik sustatu nahiko genuke hurbildu nahi dan mundu guztiarekin hartu eman bat. Sortu, ez dakit eztabaidagune bat izan daiteke, edo zerbait sortzeko aukera izan daiteke, abia puntu bat, beti ere gauza berriak deskubritzeko, edo Euskal Herrian ditugun gauzak deskubritzeko ez daukatenak zertan berriak izan. Landuko ditugu disiplinak, esan bezala, transversalak izango dira, hau da, danak eukiko dute logika bat, hasiko gara musikarekin, Fermin Muguruza gonbidatu dugu, egongo da hemen urtarrilaren 18an, arratsaldeko 7etan areto honetan, bilduko gara berarekin, eta berak eskainiko dugun hitzaldia berarekin, kasu honetan elkarrizketa bat egingo dugu, izena dauka Bilbao, Barcelona, Belfast, Berlin, Beirut, Bogota. Honetan azalduko diguna, berak proposatzen diguna da bidaia bat, bere ibilbidean zehar, baina bidaia horrek ere oinarri geografikoa dauka, kasualidades berekin hasten diren hiriburuak dira danak, eta danak dijoaz bere musika ibilbidetik, Al Jazeerarekin eta dokumentalak egitera jarraitu duen arte, ez? Eta berarekin ere ikusiko dugu, gaur egungo musika industriaren egoera nolakoa da, aukera izango dugu baita ere literaturarekin jokatzeko apur bat, letren inguruan ere hitz egiteko aukera izango dugulako, eta beste hainbat disiplina ikutzeko ere aukera izango dugulako. Urrengo saioan, otsailean izango ditugu Errota Digitaleko kideak, hemen daukagu bat gurekin, Xabier Landabidea, berarekin batera izango dira Gorka Saltzez eta Koldo Bizkarguenaga, beraiek azalduko digute ditugun edabideak, Euskal Herrian ditugun edabideak nahi ditugunak,
eta behar ditugunak. Eta bueno, beraiek egingo digute horren inguruko hausnarketa. Baina beraiekin batera izango dugu Nagore Uriarte, eta Nagore Uriarte izan da urteetan Hamaika Telebistako Bilboko erredakzio buru, eta berak azalduko digu kazetaritzaren errealitatea kalean momentu honetan nola dagoen. Martxoan gurekin izango ditugu Ander Lipus eta Onintzan Beita, eta beraiek hitz egingo digute gorputzaz, baina gorputza arte eszenan. Hau da, Ander Lipus aktorea da, eta Onintzan Beita bertsolaria da, eta Onintzak gainera badauka ibilbide politiko bat. Eta bakoitzak egiten duen jardunean, gorputzarekin nola jokatzen duten azalduko digute. Barkatu, Bale, urrengo saioan izango dugu gurekin identitatearen inguruan arituko gara, eta horretarako gurekin izango dira Lutxo Egia eta Inun. Urrengo saioan Iratxe Fresnedak azalduko digu dokumental elkarrizketa egingo dugu berarekin, eta azalduko digu bere lanaren inguruan hitz egingo dugu, Irrintziaren Oihartzunak dokumentalaren aurkezpena egingo dugu. Urrengo saioan arkitekturaren gainean arituko gara, Leire Milikua eta Ander Gortazarrekin. Leire Milikua Aldiri aldizkariko arduraduna da, eta Ander Gortazar Euskal Herrian bai atzerrian arkitekto bezala dabien gazte bada, eta ibilbide handiko bi pertsona dira, arkitekturaren inguruan asko hausnartu dutenak, eta beraiek aipatu nahi digute ea arkitektura benetan izan daiteken hirien eraldaketarako tresna bat. Eta era berean, azalduko digute baita ere arkitekturak zer egin daukan sormen lanetan. Hau da, liburu bat ekoizterako orduan, kanta bat egiterako orduan, ze paralelismo dagoen ezagutzen dugun hirigintza edo urbanismoaren artean eta sormen lanen artean. Eta amaituko dugu, azkenengo saioa, egingo dugu Haizea Barzenillarekin batera, eta artea identitatearen irudi izena dauka hitzaldiak edo berarekin prestatu dugun saioa. Eta hau da, gutxi gora bera, izango da, mehatzaleaken egitaragua. Cerebreve en castellano, mehatzaleak, va a ser un proyecto que quiere trabajar con la transversalidad disciplinar, y para ello hemos invitado a varias personas que están en activo ahora mismo, que son personas muy activas en nuestra cultura y son de diferentes disciplinas. Vamos a empezar con Fermín Muguruza. Él nos va a hablar de música, nos ha preparado un recorrido geográfico en el cual irá desgranando poco a poco cuál ha sido su recorrido como profesional de la música y como documentalista, pero a la vez vamos a tener opción de hablar y ahondar en música, aparte de música, en cine, literatura y en tantas otras realidades de este país. Y vamos a seguir hablando de periodismo, de arte, de un montón de disciplinas más, para intentar entender cuál es la realidad ahora mismo de Bilbo con respecto a la cultura. Y ahora le paso la palabra a Xavier, que él nos va a hablar un poco de... Eskerrik asko Leire. Mila esker den hori hemen egoteagatik. Lehen Lurdesek aipatu du zehatz mehatz azalduko genituela gauzak, agian mehatz azalduko ditugu gehiago, atxerik gabe. Nik ez dute prestatu lan egingo dugunaren zehazketarik edo, baina egia da guk aurkeztuko duguna Gorka Salces, Koldo Diazek eta Irurok eta Nagore Uriartek aurkeztuko duguna, azkenean hiru ardatzen inguruko proposamen bat izango dela. Izango da komunikabideak, nahiak, beharrak eta errealak, ez? Nik uste dute hiru ardatz horietan gaudela, harrapatuta batzuetan eta gustora beste batzuetan, eta hiru ardatz horiek nola gain jartzen eta zeharkatzen diren aztertuneko genuke saio, datorren hilabeteko saioan. Errota digitala hiru kide gara, oraingoz, eta unibertsitatetik gatozen hiru kide, unibertsitatean aritu garenak, baina ere kontziente garenak unibertsitatek haien mugak dituztela, ez. Eta guk elkarteak egiten duena da IKTak aztertu, IKTak problematizatu eta IKTen inguruko divulgazio eta formakuntza lan bat, ez. Orduan guretzako mehatzaleak bezalako egitasmo bat aukera bat da eta privilegio bat da, apur bat marko akademiko ohikoetatik irteteko eta hortik kanpora, karratutik kanpora pentsatzeko eta jarduteko espazio bat eta denbora bat emango digulako.
Non eta Bilbon. Bilbon zein hiri bat den, baina ez den hiria bera bakarrik. Bilbo munduan dago eta Bilbo garai batean dago, eta nire aurrekoak aipatu duten bezala sormenaren aldetik eskaintza eta eskaeraren, harreraren eta ematearen orain arteko parametroak dantzan dauden, baita Bilbon ere. Euskal Herrian garai azeleratuak bizi ditugu, gero eta gehiago hitz egiten dugu hedabideetaz, gero eta gehiago erabiltzen dugu internet, eta gero eta gehiago zalantzan jartzen dugu gure identitateak zer duen esateko horren inguruan, nola eraikitzen ditugun, nola erausten ditugun gure identitateak mare magnum horretan, ezta. Orduan, nik uste dut mehatzaleak izan behar dela eta izango dela uste dut hausnarketa eta arnasketa ariketa kolektibo batetarako egitasmo bat. Guretzako egia esan proposatu zigutenean Nagorerekin batera eta Leirerekin batera zerbait esatea nahi ditugun, behar ditugun eta ditugun komunikabideen inguruan, hori, nola esan ezetz, ezta? Hartu emana delako komunikazioa, ala izan da hasieratik, eta agian gaur inoiz baino gehiago, gaur eta hemen inoiz baino gehiago. Eta, errotaren aldetik, errota bat finean gurpil bat da, eta gurpilak hori egiten du, buelta, bere buruaren gainean, baina ere egia da errota batek funtzionatu dezan ura eta izea behar dituela, eta ur eta ize hori beti berriak izan behar direla. Nik uste dut, mehatzaleak egitasmoak hori egingo duela, Bilboko lurrazpian dauden ur batzuk, azaleratu eta ur horietan ibiliko gara, edo hori da bentsate gure asmoa. Oso ondo, ni bakarrik gauzatxo bat, beraiek aurkeztu dute programa ekain arte, pensatzen dut, ez? Mehatzaleak da gure programa bat luzatuko dela urte osoan, eta urren urtean ere bai, eta momentuz, hau izan da lehenengo pausoa, baina gerokuak, ez? Osea, ekain arte programa hemen dago, baina gero aurkeztuko dugu bestia. Creo que lo he dicho antes también, ¿no? Que la intención de Azkuna Zentroa es que el programa Mehatzaleak sea un programa que se extienda durante todo el año. Ellos han presentado el programa que se ha hecho hasta junio, todos los miércoles de cada mes, pero es un compromiso de Azkuna Zentroa el continuar con este mismo programa. Ez dakit galderaren bat daukazuten, hemen daukazue oportunidade hori, Leire edo Gotzon edo Xabiotzea, hitz egiteko, edo dana oso garbi dago. Edo oso ilun. Besterik ez badago, nik eskertzen dizuet berriz, eta urtarrilaren 18an hemen egongo gea, gela honetan izango da, Sala Bastidan, Bastida aretoan deitzen duguna, eta Fermin Muguruzarekin hasiko gea. Eskerrik asko.